Bai, baina guk bakizu nire aitara sartu esan. Eta talo egite zituen, etxien. Orden, ez genduke gozeik, nire izpa bai, Maria Ángeles beti izaten du, behar, gozia, ja, ua arek urte bete zeukan, gerriaz izanien. Eta arek ezun ez andaraik, andara esaten da, muñekak, arek ezun ez erreuki. Ezun euki. Ja, posgerran, ez duen horako zer. Eta ni akordatzen naiz, nik ez nun gozei pasau, nik talua eta molkela zait gustatzen, baina talua baina pein, nire anaia jate zuen 14 talota. Sarra daren... Hospitalian, residenzian. Bai, residenzian, hor zelan eskolia. Bueno, hor dejot ginen, baina ziren monjak. Monjak. Baina ziren monjak, neuke zen, huérfanos, sarrak, orduen neuke zen olako zerak. Eta gero, eskolia euken da, areak juten ginen eskolara. Eta ze tratu modu zuekin ondo, euskeraz, erderaz, zelan? Ke ba, erderaz, euskeraz, ez izekien, ez da kale honetan, Euskeraz hemen kalera juten mal, euskeraz guk ikasi du etxien, aitakin. Eta nire akoratzen nire gainera hor, kastalia ximela jatera eta hor gabonetan da aitzen ditu nion, nire kontu, aspalditeak etori, kastanez ximela jatera eta horako. Hemen kalian zuen zazoian, umeen enporan, esan ditzen euskeraz, kalian? Kipa! Horretik ez dut nik euskera zitzen Maria Ángeleskin, ezin gendun. Kalien, ez kalien eta ez eskolan. Kipa, Ebekauta. Bai, eta gainera, hortxe daukan nik, hor, hartu zazu, hor, azkena dagoen zera. Aguazilak zeuken. Hori? Ez, behien. Kondarau? Ez da. Fustia. Hori makilia, fustia. Hori zeuken. Joteko. Bai, zeatik nik hori daukat, hemen behien bizi izen zan aguazil bat, Bai. eta horretxe daukat nik hori. Eta zeitza horrekin hemen? Horrekin Bernatan! Eta beste zigorrik ezen duen eukitzen, igual diru edo... Diru ez gunduken. Ez, baina eskatu itxeben, honen beste, edo... Aberatzea eskatuko zioen. Eta ez, aberatzei ez. Eta gero me bai... Kamaria, kutxe, honek emotu zaben? Bai. Bernatan. Eta gero me bai egote zan beste gauza bat. Txaberren amai. Aguazilak hemen kale honetan, hola nibiltzile, pasioen, ibiltze ziren, honekin. Eta baten batek egiten maldimazun euskeraz, Bernatan.